Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan Hilbeltzako kide den Aitziberrekin hitz egingo dugu eta ondoren Kontseiluko Paul Bilbaorekin. Dena den lehenago has gaitezen betiko edukiekin. Ikus ditzagun gaurko efemerideak. 1926ko ekainaren batean Marilyn Monroe aktoresa estatubatuarra jaio zen. Gainera ekainaren batean ere, baina 1935ean Norman Foster arkitekto britaniarra jaio zen. Euskal Herrian ezaguna eginda bere agentziak Bilboko metroa diseinatu zuelako. Horretaz gain, 1963an Mike Joyce Britaniar bateria eta The Smiths bandako kidea jaio zen. Eta bukatzeko, gaurkoa bezalako egun batez, baina 2008 urtean, Yves Saint Laurent moda diseinatzaile eta enpresari frantsesa hil zen. Ikus ditzagun orain gaurko lerroburuak. Hirurogeita zazpi koronavirus kasu atzeman dituzte Nafarroan azken 24 ordutan Alsasu, Berriozar, Zizurreta eta Iturraman erregistratu dira igoerak. Gaur hasiko da AstraZenecaren lehen dosia jaso zuten funtsezko lanbiden taldei bigarren dosia emateko txertaketa. Nafarroko gobernuak doluminak adierazi ditu Adolfo Eraso Romeroren heriotzagatik. Neurri judizialak dituzten adingabek esku hartze sozialeko proiektu berritzaile baten bidez gurbindo etxean baratzeko, animalia zaintzeko eta sukaldaritza tailerrerako jardueretan parte hartuko duten. Euskadik Nafarroan egindako Avantius kudeatzaile prozesala ezarriko du bere justizia administrazioan. Nafarroko ibaien egoera ekologikoak bere serie historikoko daturik onena lortu zuen 2020an. Zubiartek helduentzako euskara ikastaroetarako matrikula epea ireki du Euskaratu bizitza lelopean. Iruñeko udalak harrera egin dio Osasuna emakumeen taldeari zeina denboraldi honetan Iberdrola Ligako lehen mailara igotzetik hurbil geratu baita. Herriberriko antzerki jaialdiko sarreren salmenta gaur hasiko da. Nafarroko promozio bideoa 80.000 bistaratzetik gertu. Fiturren aurkeztutako Basandere La Señora de los Bosques bideoklipak azokaren asteburuko ikusiena izan zen. Aste hontako agenda errepasatzen jarraituko dugu. Gaur, Berriogoitiko euskara zikloaren barne, haurrentzako kale jolasak eginen dira arratsaldeko 6etan Artikan, eta bihar Berriogoitin. Sarrera doakoa izanen da aldez aurretik izena eman da. Bestalde, gaur ere arratsaldeko 7etan LGTBI kultura erreferenteak artearen bidez hitzaldia eskainiko du David Ruiz Morenok Kondestableren jauregian. Ondoren, ostegunean berriz ere errepikatuko da, toki eta ordu berean. Bihar bestalde, arratsaldeko 7etan eta Kondestable jauregian berriz ere, Andreza Arraren manifestua irakurraldi performansa izanen da. Mariluz Estebanen poemetan oinarritutako ikuskizuna. Sarrera musutruk izanen da. Bihar ere eta arratsaldeko 7etan Artigunen Biziprest dokumentalaren emanaldia eginen dute Berriogoitiko euskara zikloaren baitan. Ostegunera pasaz, goizeko 12:00 Gaztelu plazako Nafarroako liburu azokan, Igel argitaletxeko Solasaldia Sizilian liburuaren aurkezpena eginen dute. Eta beranduago, arratsaldeko 6etan eta Nafarroako liburutegian, liburu honen eguneko bigarren aurkezpena eta ondoren, liburuan oinarritutako filmaren emanaldia eginen dituzte. Horretaz gain, ostegunean eta arratsaldeko 7:00 aurrera, Oskar Estangaren gurerara ikuskizuna izanen da Berriogeitin. Egun eta ordu berean gainera, Mikel Tabernaren Arkanbele kantak liburuaren aurkezpena egingo dute Katakraken. Eta osteguneko 7:30 Oko Andre Maria plazan Eneritz Furiakek kontzertua eskainiko du. Ostiralera pasaz, film laburren emanaldia izanen da Artigunen arratsaldeko 7:00. Ostiraleko arratsaldeko 8:00 aldiz, Chill Mafia eta Ben Jartek kontzertua eskainiko dute Zentral Aretoan. Gainera, bigarren saio bat ere eskainiko dute larunbateko eguerdiko ordu batak eta laurdenetan eta hirugarren bat igandean ordu berean. Larunbatean, euskara eta flamenkoa uztartzen dituen Sonakai taldearen kontzertua egongo da Artikako Maria de Maeztu kulturetxean arratsaldeko 7:30 aurrera.
Eta bukatzeko, igandean, Zirika Zirkusen hemendikara ikuskizuna estreinatuko dute Artikako Maria de Maeztu kulturetxean arratsaldeko 6:30. Eta sarrera musutruk den arren, gonbidapena lehenagotik eskuratu beharko da. Gaurko komunikabideen azalak aztertzen jarraituko dugu. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Albiste nagusiak dioenez, Nafarroan AstraZenecarekin txertatutakoen 86%k dosi bera aukeratu du berriro. Bestalde, txirrindulari bat hil eta ihes egin zuen gidaria espetxeratu dutela jakinarazten du. Horretaz gain, 3 urteko mutiko bat Iruñako kaleetan bakarrik ibili zela aipatzen du, amak alkoholaren eraginpean kasurik egiten ez zion bitartean. Gai aldatuz, argiaren prezioak gorantz jarraitzen duela azpimarratzen du Notiziasek, eta gaur sartuko direla indarrean tarifa berriak. Botere judizial batek frankismoaren apologia abalatzen duela ere nabarmentzen du azal honek. Eta Nafarroak 2 urtean 1000 enpresa esportatzaile baino gehiago izatera iritsi nahi duela iragartzen du. Kiroletan, emakumezkoen futbolaren errekonozimendua aipatzen du, eta azkenik, Imanol Arregik ikastaroaren balantzea egin duela dio azalak. Diario de Navarrarekin jarraituko dugu. Titularra, Nafarren 86%k bigarren dosirako AstraZeneca aukeratzen duela da, gobernuaren tesiaren aurrean. Bestalde, BSH taldeak uda honetan beste 100 behin-behineko kontratu eginen dituela jakinarazten du. Horretaz gain, Belosoko etxola batean giza hondakinak agertu direla aipatzen du. Baita, Iruñea lorategietan ere arratoien kontra arituko dela. Bukatzeko, Osasunak Budimirrengatik egindako aurrerapenak nabarmentzen ditu. Gararen azala aztertzera pasako gara. Titularrak dioenez, Lakuak ostalaritzako ordutegia zabaldu du gauerdira arte. Argazkiaren bidez aldiz, Josu Erkorekak gorrotoaren tesian insistitzen duela nabarmentzen du. Bestalde, memoria osoak bizikidetza inor baztertu gabe eraiki behar dela aldarrikatu duela jasotzen du Garak azalean. Eta amaitzeko, Netanyahu boteretik kentzeko, oztopoz betetako eta erlojuz kontrako lasterketa azpimarratzen du. Berria ikustera goaz orain. Jaurlaritzak, ostalaritza eta kultur jarduerak gauerdira arte baimendu dituela dio titularrak. Argazkian, memoria osoak estatuaren biktimak baztertu direla salatu duela jasotzen du. Bestalde, foro sozialak presoen auzia konpontzeko baldintzak daudela uste duela aipatzen du. Eta amaitzeko, klasikoen 14. irakurraldi jarraituan, Linguae Basconum Primitiae irakurriko dutela jakinarazten du. Euskal Herria Irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, emakumeen 77%k 24.000 euro baino gutxiagoko diru sarrera dutela da. Gainera, Iruñerriak argaren osasun ekologikoa kaltetzen duela jakinarazten du. Eta azkenik, elektroazeroseko langileek gaur greba mugagabea abiatuko dutela nabarmentzen du. Joan gaitezen orain, gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikustera. Gaur, giro ezegonkorra izango dugu, zaparradekin eta trumoi ekaitzekin. Goizean, aurreneko zaparradak bota ditzake, batez ere barnealdean. Baina eguerditik aurrera, ezegonkortasuna areagotu eta zaparrada trumoitsuak non nahi botako ditu. Gainera, zenbait tokitan mardulak izan daitezke eta txingorra egin dezake. Ekaitz guneetan, haizebola gogorrak egon daitezke. Tenperaturak behera egingo duen arren, sargori puntu batekin jarraituko dugu, eta beroenak 26-28 gradu artekoak izango dira. Bihar, asteazkenean, ezegonkortasuna txikitu egingo da. Egunaren lehen zatian hodeiak eta urdinguneak tartekatuko dira, baina baliteke kostaldean laino maskal batzuk sartzea eta goizean giro motelagoa izan dezakegu. Arratsaldean bero hodeiak garatuko dira, eta han-hemenka zaparrada trumoitsuren bat bota dezake. Hala ere, trumoiak lehertzeko probabilitatea aurreko egunetakoa baino dezente txikiagoa izango da. Temperaturan ez dugu aldaketa handirik espero, baina barnealdean eta hegoaldean apur bat egingo du gora. Arratsalde gau partean haizeak mendebal, ipar-mendebaldera egingo du eta kostaldean lainotuko du.
Kaixo, Aitziber, zer moduz? Ongi, egunon. Egunon. Bueno, zu Hilbeltzako kidea zara, ezta? Eta aurten Hilbeltza nahiko desberdina izaten ari da, ez? Ez da urtarrilean izan, baizik eta denboran zehar ekitaldi desberdinak egiten zabiltzate. Eta momentuz nola doa kontua? Nahiko valorazio positiboa nik uste. Hasiera batean pentsatu genuen ezer ez antolatzea, gauza zegoen bezala ikusirik, oso arriskutsua zalako, dena aste batean antolatzean, neguan gainera, gabonak eta gero, genekin, pentsatzen genuen gauzak, murrizketak edo handiagoak izango ziala, orduan erabaki genuen bertan bera guztia, pena handiarekin. Eta esan genuen, ingo dugu hilabetero zerbait, ez? Belztuko ditugu hilabeteak. Eta hori izan da lema, eta saiatu gara hilabetero zerbait antolatzen. Txikia eta xumia, baina zerbait. Maiatzean ez dugu ezer antolatu. Eta jarraituko dugu, irailetik aurrera ere, horrela, modu honetan, bai. Eta momentuz egin dituzuen ekitaldiak zeintzuk izan dira, eta zer moduz joan da guztia? Nahiko txukun. Zentratu geha unitz, gero, asmentan, aforuak eta ikusita, modu bakarra zan, arizkunenean biltzia, aforu oso mugatua zen, orduan egin ditugu, Miren Gorrotxategikin idazlekin solasean, Hilbeltza beka irabazizun, orduan berarekin liburua aurkeztezun, gero Gorka Arresek egintzun beste Asier Etxeberriaren inguruan beste hitzaldi bat emantzun, eta gero Amaia Palauzak ere bere liburu itzulpen bada, eta liburu horren aurkezpen bat egin zigun. Eta, nahiko txukun ikuste, eta 15-20 lau montatu izan gara, eta gustora egon gara, eta hori izan azkenean helburua, ez? Jarraipen bat ematia, eta hemen gaudela esan, eta, ez galdu entrenamendua helduen Hilbeltzarako, ez? Hasiko gara eta berriro aste osoko novela beltza, euskal novela beltzaren aste antolatzen. Eta igande hontarako antolatu duzue, itzuli beltza izango dela, zerbait desberdina eta ez areto batean, toki mugatu batean. Bai, gainera pozik gaude, foroen asuntu hau ere ematen du, pixka bat relajatukoa dagoela asuntua, eta urtero egiten dugu, mendi itzuli bat, eta urten Arizkunen egingo dugu, Arizkunen 10:30 egin dugu kedada, eta joango gara, edo bestela Lamierritan 11:00. Eta mendi buelta bat emango dugu, orduan pentsatzen dut etortzean denak ere aukera izango dugula elkarrekin ibiltzeko, distantziak mantentzeko, maskarilekin noski, eta hori mendi buelta bat emango dugu, eta sorpresak egongo dira, urtero ematen dugu mendi buelta bat, histori bat kontatzen dugu, trama duen histori bat, eta gero daude antzezle batzuk, badago kontalari, nik kontatuko histori bat, eta gero leku desberdin batzutan, antzezle batzuk, egite dituzte esketx moduko batzuk. Zenbat iraungo du edo, zenbat distantzia da, mundu guztiarentzat dago pentsatua, ala agian behar da nolabaiteko gutxieneko maila da? Hori ongi dago galdetzea zen, nik uste dut ia jende guztiarentzako dela, baina, izango da, iraungo du ordu pare bat, baina pentsa ordu pare hortatik ibiltzen pasako gula ordu erdi bat. Edo 2 ordu tardi edo izango dira gehienez. Asko da gelditu eta entzun. Ibilbidea oso erresa da, bastandarrak ezagutzen duten entzako, hasiko da Lamierritatik, Ursuako jauregitik aintzin, San Migela gaingara, eta San Migeletik berriro buelta. Izango da ordu erdi bateko ibilbidea, baso batean sartuko gara, orduan, adibidez, nire amak 80 urtekin etorri nahizun, eta esan diot, igual ez dela berarentzako aproposa, baina bai aur, bai heldu, ezin duentzako ere ezingo da, baso batetik sartuko garelako, baina, besteran ikusten, ia jende guztiaren dako, errexe, bai. Orduan, edonor gerturatu daiteke, ala agian lehenagotik, ez, abisatu behar da, nolabait jakiteko zenbatzen egongo den? Ez, egingo dugu horrela azaldu jendia eta ikaragarrizko jendetza eta kontrola ezina, ikusten badugu ja foroa, pasarago dula, hor erabaki bat hartu beharko dugu, baina normalean ez da horrelakorik izaten, normalean jende kopuru bat biltzen da, baina, asko aldatzen da kanpoan gaudelako, eta orduan taldeak egingo ditugu ere, ibilaldian zehar, 18ko taldeak egin behar badira, egingo ditugu, eta gero ja nola espazio irekian gauden, mendian gauden, joango gara eta horri ikusiko dugu nola antolatu. Printzipioz jendea azaldu dadila eta momentuan erabakiko dugu, baina ez da izaten
hainbesteko jendetzan normalian. Osea, ez dut uste horrek arazoa sortuko dunik. Orduan, ibilaldi bat da, ez? Eta ibilaldi horretan zehar historio bat kontatzen baitate. Suposatzen dut ez misteriozkoa, pixkat novela beltzarekin lotuta? Bai, orain arte hala izan du da, eta aurten erabaki dugu pixka bat aldatzea. Bai, normalean izaten da krimen badago, hilketa badago, eta horren inguruan, eta aurten izango da desberdina. Emazteki bakartuak jarri dugu izenburua, eta, pandemia dela eta etorri zaigu burura, antolatzen dugun izurrite beltza, etorri zaigu burura, eta orduan, garai bateko izurrite beltza, Nafarroko konkista, inguru hortara, iraganera bidaiatuko dugu, eta han bizituzian, garai hartan bizituzian emakume batzun historiak ezagutuko ditugu. Eta, orain honetan trama hori izango da, beraien bizitzak ezagutzea, ze aski beltzak dira, eta, desberdina izango da. Historiarekin zerikusia handia izango du, benetako gertakizunak izango dira, eta desberdina, segurazko jendea ibiliko da hor detektiba baten bila, baina ez da holakorik izango. Desberdina izango da, ongi dago, aldatzea. Aldatzea, ez, noizenka. Eta aipatu duzu ez, antzezten ere arituko direla, zenbat pertsonak hartuko dute parte hontan? Berez, ni izango naiz, nik historia kontatuko dut, eta gero 3 antzezle egongo dira. Eta 3 antzezle horiek, denak emakumeak, eta personai desberdinak egingo dituzte, bat baino gehiago. Batek adibidez 3 personai izango ditu, beste batek. Eta, bai, sorpresatxoren bat izango da bukaeran ere, hori ez du kontatuko. Eta, ikustera. Eta bai, esan hori, emakumeak izango garela denak, parte hartuko dugun denak, eta musika ere tartean egongo da. Primeran aukera polita ez, igande hontarako plan polita da. Ea eguraldiak laguntzen duen, ez dakit... Begira, urtero asunto berarekin, ez, gora eta bera. Neguan egiten dugu, hilbeltzan egiten dugu, orduan urtero beti izaten dago, eguraldiak ez dugu laguntzen, plan B, plan C, inoiz ez dugu egin plan B eta plan C, ia beti, ze hau izango da 6. aldia egiten duna, ia beti eguraldi hona egin du, eta behin egin zuen txarra, eta oso polita izan zen, ze hala ere horregon ziren, 30 persona inguru tinkor eutsi zioten eguraldiari, eta bere xarma ere badu, ez, eguraldi txarrakin. Orduan, orain honetan, hotzik ez dugu pasako, hori badakigu, eta mendiko botak ere eman behar dira. Ze, lokatz pixka bat topatuko dugu, eta uri egiten badu, guardasolak eta aurrera. Bai, gu prest beti egiten. Bai, eguraldi txarrak ere badu bere beltasuna, orduan, girotzen du, bai. Eta itzuli hau eta gero, zer egingo duzue, udan gelditu eta gero irailean berriz itzuli, ala udan zehar ere ekitaldi desberdinak egongo dira? Ez udan paroia, ze udan, bai, zaila izaten da udan, gainera, udan erritmo guztik aldatzen dira, jendeak kanpora joaten da, nik uste da beste zerbaiterako dela, baina irailean itzuliko gara, bai, eta baditugu ja gauza batzuk pentsatuak, bai, irailerako, irailea, urria, bai, hor egingo ditugu gauza batzuk, bai. Eta esan daiteke, Mai inguruan, bai, egiten dugu beti, Euskal Novela Beltzaren hastian, larunbata goizetan, beti mai ingurua, oso arrakastatsua eta interesgarria, eta urten irailean egingo dugu mai inguru bat, eta gero urrian egingo dugu, beti izaten dugu ostiraletan zinemarekin novela beltza eta zinema beltza erlazionatzen dituen nola saio bat, pelikula bat, edo pelikula zati batzuk eta hitzaldi bat, eta urrian izango da, zinearen inguruan, eta gero ja nik uste, berriro hilbeltza etorriko da, eta bai, helduen urteakoari, ez, nahiko segidan utxiko diogu, osake, ongi, pozik gaude, bai. Lortu duzuen moldatzea aurtengo egoeretara. Bai, zetzan erreixa, eta batzutan desanimoak eta pentsatu gendu, venga, bertan bera, ez? Jakinik arriskutsua dela batzutan urte bat uztea, ez? Ze ematen du hor utzune moduko bat eta gero berriro ustea, eta orduan esan gendu, venga, saiatuko gara, hilabetearen arabera, foroak, egoeraren arabera, zerbait antolatzen eta lortu du. Maiatzean ez dugu ezer egin, baina beste hilabetetan beti egin dugu, belztu dugu hilabetea, orduan, ongi. Orduan zebilizarete hilabetero zuek elkartzen eta bilerak egiten? Bai, bilera oso gutxi elkartu gara aurten, online, bilera gehienak, tarteka juntatze ginean, baina oso gutxi.
oso gauza puntualak izan dira, eta lan gutxi supasatu digutenak, ez? Eta elkartu ere oso gutxi, eta hori da pena, ez? Bestetan, izaten da ez, kontzentrazio bat, astea baino lehen ez denak gaude elkarrekin, izaten da adrenalina subidoi bat, eta aste hori eta gero, talde bat gara, eta ondo funtzionatzen dugu, eta gustora egoten gara, aurten, izan da, telefono dei batzuk, ez da gize, gauza puntual bat, eta segi aurrena ez. Baina ongi, egoera ikusita, ongi, nik uste dut, bai, lortu dugula, bai. Eta, ea zer moduz doan orain igandekoa. A ber, ikusiko dugu, nik uste ongi. Beti izaten da abentura bat, egiten dugu histori bat asmatu eta sortzen dugun dana, izaten da behin bakarrik egiten dugu egun horretan eta ez dugu errepikatzen, ez? Orduan beti da sorpresa, ez dakigu ariren bat sueltu utzi dugun edo ez, baina normalean beti ongi ateratzen da eta publiko oso eskerronekoa da, orduan, haintzin. Espero, bestela irri egingo dugu eta listo, Osea que, ez dakit, ja bukatzeko zerbait faltatu izan zaigun agian ez duguna esan, ala besterik gabez, jendea animatuko dugun igandean. Eta jakin dutala hori, irailean berriro ere belzter segiko dugula hilabetiak eta animatzeko, bai, ongi dagoela, gauza katolatzea eta jendearen parte hartzea. Mila esker, haitzuzen zuekin hitz egiteagatik, eta primera joan dadila, guztia. A ver, venga, mila esker. Asko bat arte. Aio. Udalerrietako albisteekin jarraituko dugu. Berriogeitin, zendeako konkistatzailea gazte kanpaldirako izen emateak ekainaren 3tik 9 izango dira 012 telefonoan, goizeko 8 arratsaldeko 6. Plazak zozketa bidez esleituko dira eta ez da kontutan hartuko deiaren ordena. Kanpaldia 2 txandatan egingo da, abuztuaren 23tik 27 eta abuztuaren 30tik irailaren 3. Guztira 20 plaza izango dira 3 taldetan banatuta. Bestalde, 2021-eko udal ikastaroen itzulketak udan eginan dituztela jakinarazi dute. Ikasturtean zehar eta Nafarroako gobernuko osasun agintariek ezarritako neurrien ondorioz, udal ikastaroek eragina izan dute edo eskolak erabat eteteak edo edukiera murrizteak, ikasturtean zehar aldatuz joan dena. Horregatik, udalak ikastaro horietan parte hartu duten guztiei jakinarazten die, bertan behera utzi diren eskolak bai eta txandakako egutegiak egiteagatik galdu direnak ere, ordaindu egingo direla. Zerbitzuak ezin izan baitira osorik eskaini. Itzulketak ofizioz egingo dira, inork ezer eskatu beharrik izan gabe, eta 2 modutan egingo dira. 012an ikastaroa kreditu txartelaren bidez ordaindu zutenei, zuzenean itzuliko zaie txartelera, eta arrazoiren batengatik, banku transferentziagatik ordainketa egin zutenek, udaletxera deitu beharko dute, ordainketa egiteko kontu zenbakia emateko. Eta azkenik, Berriogeitin Euskara zikloa ospatzen ari dira aste osoan zehar. Artikako Maria de Maeztu kulturetxean, Euskara maitatzen hasteko hitzak erakusketa dago ikusgai. Gainera, gaur arratsaldeko 6etan Artika Berrin aurrentzako kale jolasak eginen dituzte, eta bihar ordu berean Berriogoitiko trenaren parkean. Gainera, bihar ere biziprest dokumentala eskainiko dute arratsaldeko 6etan Artigunen. Horretaz gain, ostegunean gurerara ikuskizuna izanen da Berriogeitiko erabilera anitzeko aretoan arratsaldeko 7etan hasita. Eta hurrengo egunean, ostiralean, laburmetraien emanaldia izanen da arratsaldeko 7etan Artigunen. Zikloarekin jarraituz, larunbatean Sonakai taldearen kontzertua egonen da Artikako kulturetxean arratsaldeko 7:30. Eta azkenik, igandeko arratsaldeko 6:30 Zirika Zirkusek ikuskizun berria estreinatuko du. Berriozarren zenbait ekintza antolatu dituzte liburutegian. Gaur, urkatua errealitate birtualeko jarduera eginen dute arratsaldeko 4:00 7:30. 15-20 minutuz banakako saioetan pista joko bat egitean datza, hilketa bat konpontzeko. 12 urtetik orakoei dago zuzendua eta telefono ala email bidez eman daiteke izena. Eta horretaz gain, bihar Jon Arretxe idazlea egonen da arratsaldeko 7:00 euskarazko saioa eskaintzen. Eta honetarako ere, gonbidapenak liburutegian bertan ala liburutegiko helbide elektroniko edo telefonoan eskatu daitezke.
Burlatan, udaleko kultura aniztasun eta migrazioaren zerbitzuan aplikatzen den neurrietako bat, pertsonen bizi baldintzak hobetzea da, beti bezala kulturen arteko harremanetarako espazioetan. Udalak, Zibervoluntarios Fundazioarekin egindako hitzarmen bati esker, doako prestakuntza bat antolatu du emakumeen parte hartzea, enplegagarritasuna eta ahalduntzea indartzeko, gaitasun digitalak eskuratuz eta tresna teknologikoak erabiliz. Prestakuntza online eginen da, smartphonea, tableta edo ordenagailu bidez, bai parte hartzaileen etxetik bertatik edo adinekoen udal zentroko erabilera anitzeko aretotik, non wifi seinalea erabili daitekeen. Emakumendako doako ikastaro hau ekainaren 15, 16, 22 eta 23an eginen da 6:30 8:30 eta izen emateko epea ekainaren 7 arte egonen da zabalik kultura aniztasun zerbitzuaren telefono ala email bidez. Gainera, Burlatako ostalaritza txartelak ere eginen dituzte. Bonuak 2021ko ekainaren 15etik abuztuaren 31 bitartean erosi eta trukatu ahal izango dira, biak barne. Bonuak 5 euroko balioa du eta bezeroek 3 euro ordaintzen dituzte. Gainerako 2 euroak udalak diruz lagundutako aparteko saldoa dira. Deialdiari atxikitako edozein ostalaritza establezimendutan trukatu ahal izango dira. Establezimenduak atxiki ahal izateko epea ekainaren 1etik 11ara izango da, biak barne, eta atxikitako establezimenduen zerrenda udalaren webgunean argitaratuko da. Establezimendu bakoitzak 350 bonu trukatu ahal izango ditu gehienez. Abuztuaren 1ean bonuak trukatzeke badaude edozein establezimendutan trukatu ahal izanen dira, mugarik gabe. Eta agendari dagokionez, ekainaren 4ean, ostiralean, Niko Txona eta The Frestons taldearen kontzertua egongo da arratsaldeko 7:30 kulturetxeko antzokian 5 euroko sarreraren truk. Eta Iruñean, udalak harrera egin dio Osasunako emakumeen taldeari, zeina denboraldi honetan Iberdrola Ligako lehen mailara igotzetik hurbil geratu baita. Udalak harrera instituzional honen bidez, taldearen ibilbidea eta denboraldi honetan egindako lana aitortu nahi izan ditu. Igandean, txapelketaren 2. faseko azken jardunaldian, Osasunako emakumeen taldeak ez zuen bere esku mailaz igotzea. Racing taldearen aurkako partida irabazi behar zuen Santanderren eta hala egin zuen argi eta garbi, 1 eta 5. Baina Alabeseko emakumeen taldeak Atletico Madril B taldeari 0 eta 2 irabazi zion. Gorritxoak 2. postuan geratu dira, gasteiztarrengandik puntu bakarrera, eta ez dira Espainietan dutela. Denboraldi honetan, Osasunako emakumeen taldeak 24 partida jokatu eta 16 garaipen lortu ditu, 6 berdinketa eta 2 porrot besterik ez. Eta gainera, maila horretan gol gehien sartu dituen taldea da, hain zuzen ere 60 gol. Harrera horren bidez, Iruñeko udalak, klubak zein taldeak egindako lana eta kirol ibilbidea aitortu nahi izan du COVID-19ak markatutako denboraldi honetan. Izan ere, txapelketaren arauek eta protokoloek eta baita ezarritako edukierak ere, txapelketa formatu berria sortu eta eragotzi dute zaleak zelaira bertaratzea. Taldeak jardunaldi bakoitzean lortzen zituen mugarriekin bat. Taldea urteak daramatza emakumeen kirola ikustarazten eta bultzatzen, eta Nafarroako kirolaren erreferenteetako bat bihurtzea lortzen ari da. Osasunako emakumeen taldea Iruñeko udalera itzuli da 2 urte geroago, beste arrakasta bat ospatzeko. Beste urrats bat jada maila gorenera igotzeko lehiatzen ari den talde gaztearen ibilbidean. 2019ko maiatzean udalak taldeari harrera egin zion 2. mailako bere taldean lehen postuan geratzeagatik, lehen maila bera igotzeagatik eta lehen aldiz lehiatzeagatik garai hartan Iberdrola Ligara igotzeko jokatu beharreko playoffean. 2 urte geroago taldeak emaitza onak lortzen jarraitzen du, eta datozen denboraldietarako helburuak handitu nahi ditu. Kaixo, Paul, zer moduz? Egunon, ongi. Egia da azken boladan badirudi oldarraldi berri batean gaudela euskaldunok, ez? Batetik bestetik ari zaizkigulako, egurra emate, hori bat gehiagizko da, baina, egia da ez dugula bizi orain momentu une goxoa. Uste dute badala momentua hausnartzeko eta pentsatzeko hone guztiari nola
erantzungo diogun, bai sozialki, bai politiko. Gainera, zuek ez, esan duzuenez, Nafarroan atzeruntz goaz. Bai, kezka handiz bizi dugu Nafarroan gertatzen ari dena, kontuan hartuta, oain UPN ez dagoela gobernuan. Zai dute elementu hori jarri behar da mai gainean. Zai dute urte luzez, UPN-eren hizkuntza politika murriztailea bizi izan dugu. Aldaketa etorri zen, aldaketa batzuk etorri ziren, beste egintzaldi batean sartu gara, eta egia da gauza batzuekin, kezka handia dakagu, bai, gobernua hartzen ari den jarrera batzuengatik, bai Nafarroako auzitegi desberdinetatik dela auzitegi nagusia, dela administrazioa auzitegia, datozen erabaki batzuengatik, nik uste dut pare bat buelta eman behar diogula, eta hitz egin behar dugula. Hitz egin behar dugula, eta ikusi nola egingo diogun aurre guztiak. Gaina, kuriosoa da ez, nola zuek, beste hizkuntza gutxituen alde lan egiten duten elkarte batzuekin ez, kongresuan izan zineten, idazki bat aurkezten, eta bazirudien, Madrilen ez, PSOEk nolabait, zenbait puntu onartu zituela, eta gero gertatu da horrekin. Nik ezakit, denbora guztia, inaz esaten, martxoaren 8an, tren hartu nuen Iruñan, Madrilera joan nintzen, martxoaren 10an itzuli nintzen Madrildik Iruñara, eta nik, banekarren Madrilek onartutakoa, eta aurreko ostegunean, Nafarroako parlamentura hurbildu nintzen, zera hori ekimena sustengatu zuten alderdiek, eztabaida sustatu nahi zutelako Nafarroako parlamentu, eta aranon Madrilen alde bozkatutakoa, Iruñan kontra bozkatu zuen, eta gainera, nik uste dut asemarratu behar dela, PSN-ko bozeramaileak, ordezkariak, eztabaida hasi bezain pronto, berak erran zuela, badakit, 11 gauza leporatu didazuela, Madrilen gauza bat bozkatu genuelako, eta gaur beste bat. Noski, gainera eskarari orain dela urte bete, edo 2 urtez, ez ari gara, martxoaren 9an eztabaidatu, eta martxoaren 11an bozkatu zen gauza batez. Eta gainera, 7 puntu ziren, 3 onartu zituzten, eta hor Nafarroako xehetasuna, hori kontseilutik jarri genuen, alegia ofizialtasunaz ez ginela bakarrikari ofiziala ez den lurraldeetan, baizik eta hoietan eta lurraldearen zati batian ofiziala ez den autonomia erkidegoa. Nahiko argi geratzen zen Nafarroz ari ginen. Orduan, egia esan, hori, harriduraz, modu ironikoan hori, hainaz denbora guztian esaten, ez dakit, ze gertatu den Madrildik Iruñarako bidean, zeo zerren erakusle ere bada. Nik uste dute Madrilen, PSOEk ez zuela nahi, halako gai batean, Vox, PP eta Ciudadanosekin agertu, alegia, eta hori ere izan zen gizartera gileon egindako presioari esker, hasierako asmoa PSOEren azan guztiaren kontra bozkatzea, azkenean etzen ausartu, azkenean puntu batzuetan aldekotasuna agertu zuen, hori, baina bestea beste, ez izaneko interesatzen argazki hori. Kontua da Nafarroan oso eroso dago justu argazki horretan, alegia Nafarroa zumarekin bat eginez euskararen hizkuntza eskubideen gaietan. Nahin pixkat zaila ez, ulertzeko izan daiteke agian. Bai, zaila eta erreza. Nik uste dut ezin dugula, errealistak izan behar dugu. Dute gauza bada hau esatea, eta gu bere momentuan ere esan genuen, lortu dugu arrakala bat zabaltzea, guretzat oso garrantzitsua zen puntu hori, PSOE, eta PSOEren barruan PSN ere badago, alegia Santiago Zerran, PSN-ko diputatua Madrilen horrek ere alde bozkatu zuen. Ez da legon alderdi sozialistan alako banaketa batez, ez. Orduan, zaila ulertzen, baina gero, eta realistak izanik, guzti dut horren kontzientzia izan behar dugu, kontuan hartuta PSOE zerari den egiten Nafarroako gobernuan, egia da, Nafarroan izan dako jarrera hori, kontrako jarrera hori, benetan lotzen zaio, gaur egun PSN garatzen ari den hizkuntza politika. Hor, bi elementoak daudela. Bat, zuk aipatu duzun,
logika ez hori, baina errealistak izan behar dugu, alegia PSN baiezkoa bota izan balu, bozkatu izan balu, orduan gongonien hemen leporatzen, orduan nola uler daitekeen hezkuntzan egiten ari dena, plan deialdiekin egiten ari dena, hortaz, bere oraingo politikari lotzen zaion bozka izan da, horrez dugu zabantzari. Eta, aipatu dugu ez, 3 puntu onartu zituztela, bata zuzenean ez, nolabait Nafarroari eragiten zion, eta zeintzuk ziren beste biak? Bai, bestea lotzen zitzaio, zera orokorragoa zen, alegia, hor kontuan hartu behar dugu Madrilen gendela, orduan, gehien bat, estatuko administrazioari buruz hitz egiten ari ginela, dela INEM, dela trafikoa, dela, orduan horreipatzen genuen administrazio horiek herritarren eskubide eta beharrei erreparatu behar dietela, eta gero hirugarrenak, badako nolabaiteko lotura Nafarroarekin, hor eskatzen zelako hizkuntza partekatzen duten autonomia erkidegoetan erraztu behar dela erabilera. Kasu horretan gehiago lotzen zaio katalanari, katalana hizkuntza bat badin bada ere gero baditu aldaera, eta bat da Valentziera. Orduan hor, debekua jarri zuten, esaten zutelako bi hizkuntza zirela, eta baina hor badago beste elementu bat, alegia erraztu behar dela autonomia erkidegoen artean, partekatzen duten hizkuntza hori, baina baita ikusentzunezkoetan ere. Orduan hori bai lotzen zaio, gure dagokionez, ETB bat eta ETB 3 kanalen inguruan. Egia da hor, Valentziarrak izan ziren gai horrekin sutsuago defendatu zutenak, horre historikoa izan delako aldarrikapena TV3, Kataluniako telebista publikoa, bai Balearu batetan, bai Valentzian ikusteko historikoki, Nafarroan bezala, trabandiak egon izan direnak. Orduan, gurean ere hori aplikagarria da. Hori ere aplikagarria. Eta orain, orduan gertatuko da honekin? Printzipioz Nafarroko parlamentuarena urratsa izan zen. Horre, legez besteko proposamena sustatu zuten alderdiek elkarrekin aurkeztu zuten mozioa Nafarroko parlamentuan, alegia EH Bildu, geroa bai aldugu Podemos eta Izquierda Esquerra, horiek ere, eta hori ere asmarra jarri behar dalako, jakin da Izquierda Esquerra esanolako jarri izan duen ofizialtasunarekin, aurreko legegintzaldia, baina, kasu honetan hauek modu disiplinatuak jokatu dute, beraien alderdiak Madrilen aldeko bozka eta sustatzaile bezala jokatu du, oraingoan ere gauza bera. Egia da, hau berez, ezagik simbolikoa guazaz, berez, Espainiako Kongresuak mandatua egiten dio Espainiako gobernuari neurri horiek betetzeko. Berak ez dio mandatua egin Nafarroko parlamentuak. Egia da, ongi egon zala, Nafarroko parlamentua eztabaidatzen hastea posizioak ikusteko, eta beste PSN-ek zenolako jarreratuko zuen ikusteko. Oain gu printzipioz eragileok badakagu bilera eskaera egin da Mikel Icetarekin, bera da Espainiako estatuko politika publiko eta lurraldeetako ministroa, eta gu galetuko diogu, berakoen mandatu hori dauka. Hortaz, zer egingo duen, 3 neurri horiek aplikatzeko. Ikusiko dugu zein den erantzuna, baina, berak mandatu hori dauka, saiatuko da, atzeraten, horregatik izateragiok presio egin nahi du. Badakigu, abiez Asturiasen ofizialtasunaren eztabaida puri-purian dagoela, hortik berri interesgarriak etor daitezke agian udazkenean, beraie baliatu dute legez besteko proposamen hau nolabait alderdi politikoak interpelatzeko, egia da hor Asturiasen alderdi sozialistak beste jarrera bat duela, ez da gainolako arazorik hitz egiteko ofizialtasuna, gero, ofizialtasunaren inguruko desberdintasunak egon daitezke. Gurean aldiz, PSD-ko aldezkariei badirudi ofizialtasun hitza ateratzen denean azkurea eragiten diela. Doan horregatik oso paradoxiko irutu zitzaidan, PSN-ko ordezkariari entzutea, bai, beste autonomia erkidegoetan, beste autonomia erkidegoetan, ez dakaten nolako arazorik ofizialtasunaz termino egiten hitz. Orduan ez dezagun erabili besteek egiten dutena zuk termino hori berori ukatzen duzu. Orduan, printzipioz gure hurrengo urratza hor kokatzen da. Bilera horretan eta interpelazio horretan, eta seguramente berriro Nafarroa etorri beharko da afera. Suporatzen dugu,
Espainiako gobernuko ministro horrek, ekinbideren bat. Gu badakigu azken erabakia Nafarroako parlamentuaren esku dagoela. Alegia, Espainiako gobernuak ezin du ezarri Nafarroan ofizialtasun egongo dela lurralde osoan. Baina, ekinbideak bultza ditzak. Vale. Orduan ikusi beharko da, ez? Oraindik buelta asko emango ditu kontu honek. Bai, eta gu gainera horre buelta asko eman ditzala eragiten ibiliko gara. Horantzari gabe. Eta orduan herritarrei ere nolabaiteko deia egingo diezue mobilizatzeko? Bai, nik uste dut gauza asko direla gertatzen Nafarroan. Batetik, badaukagu. Batetik, nola ari den Nafarroa gobernuak. Ez, lan deialdien kontura, ez, ikusten ari gara, nola ari den jokatzen. Alegia, UPN-ek egiten ez duena egiten du orain. UPN gutxienez, zeo zer, merezimendu gisa baloratzen zuen. Orain, limbo juridiko batean gaudenez, ez dagoelako dekreturik, gu gobernuari izan genion, elegitea egon zenean, kasazioan jartzeko elegite bat. Ez zuten nahi izan, dekretu berri bat, alegia epe laburrean, dekretu berri bat argitaratuko zutela. Urte eta erdi, pasatu da ordutik. Horrek zer esan nahi du, limbo juridiko batean gaude, eta orduan ez dute euskararen ezagutza, ez da merezimendu gisa baloratzen. Orduan dakagu, batetik, hildo hori. Gero bestetik, hainbat udaletan, aurreko legegintzaldian, urratsak egin zituzten langileen euskara ezagutza dagokionez, aldaketa politikoa egonda udal horietan, eta orduan aurreko legegintzaldiko erabakiak atzera botatzen ari dira. Erako, Barainainen edo Berriobeitin. Eta hirugarrena, oraindik udal batzuek hartzen dituztenean hizkuntza eskubideen bermearen aldeko neurri interesgarriak, orduan auzitegiak da. Orduan, kontua da, batera, bestera edo hirugarrenera, halako ofensiba erraldoi bat dagoela, Euskaldunon hizkuntza eskubideak murriztuko dituzten praktikak bermatzeko. Kontuan hartuta, praktika horiek hurrengo urte luzeetan eragin handia izango dutela. Orduan, iruditzen zaigu, mai baten bueltan jarri behar dugula, ikusi behar dugula hemen, non da, esandakoa, toki desberdinetatik ari direlako etortzen ondarraldi hau, eta honi sozialki ere erantzun beharko dira. Orduan, geroz eta okerrago, gabiltza. Bueno, ni alako, eta geroz eta okerrago da, kontu dain, oldarraldi batean. Oldarraldia, baina bi alde desberdinetik datozen. Alegia, Nafarroako gobernu hori da, beraldetik. Gero, udal batzuetan gobernu aldaketa egon denean, atzera buelta. Eta gero, hori gutxi bali, eta udal batzuek hala ere nahi badute, alegia, udal batzuk saiatzen ari dira neurri interesgarria kontuan hartzen, eta orduan auzitegia bat. Ezak ez egu bideri geratzen. Osa, ez da egiten, eta egiten dutena, alegia, ez dute egiten. Besteetan egin dena, edo bertan bera usten dute. Eta hirugarrena, egiten ari diren horiei, bere eta berri etotzen zeskie epaia. Orduan, gure ustez, egoera oso delikatua. Eta herritarrik somatzen dute? Konsiente gara? Askotan urrun geratzen diren gauza dira. Errezagoa da ikustea adibidez, bere garaian 2000 batean Nafarroko gobernuak errotulu guztiak kenduta elebakarren, gauza horiek ikusgarriagoak dira. Ez, orain ari gara langileen hizkuntza gaitasuna. Eta hor ere zabaldu dute hainbat hedabidetatik eta oso diskurtso faltsua, ezta? Langile batzuei ukatzen zaiela sarbidea. Inork ez du, inori ez diotentzun diskriminatzailea denik ingelesa, alemanera edo frantsesa baloratzea. Eta hori gaur egun Nafarroan gertatzen da. Lanpostu guztietan. Egia da hor, oso diskurtso, desegokia, baina gero beraien egokia, ere egitzen ari direla. Orduan horrek egiten du, gure zailagoa egitea, herritarria esaltzea, ez hori ez da diskriminatzailea. Diskriminatzailea da, zuk zerbitzu bat euskaraz jaso nahi duzunean, hori eskaini behar dizun langileak euskara ez dakitea. Guez langile zehatzen, guari gara esaten administrazioak bete behar batzu dituela, eta bete behar horietarako alik eta langile gaituenak behar dituela. Langileen lebiduna da, bai euskaldunari, bai gaztelaniadunari, edo euskaraz erabili edo gaztelaniaz erabili nahi duen horri, zerbitzu guztiak bermatuko dizkion bakarra. Orduan baduztuen, nahikoa lan.
Bai, ez, horren guztien da, horrengo asteak ere izango direla Mugituak. Bai. Eta prest zaudete? Bai, zer dute hori da gure bokazioa, kezkagarria litzateke, honen aurrean, gure haserrea, gure kexa agertuko espagain, ez da? Nik uste badago digula, haserrea, gure irakurketa eta gure kexa agertzea. Bueno, eta horrela ere ez, herritarrak kontzienteago dira, ikusten gaituzten. Bai, hori azkenean gure duguna da, herritarrek ikustea, erabaki hauek guztiek, beraien gane izango dutela, eragina euskaldu izan, zein izan ez. Azkenean hau bizirikideta kontu bada. Nik, naiz eta niri eraginez, nik nahiko nuke nire ondokoari eskubidea bermadak izkion. Nik nahi dut, eskubide-erraketak pairatzen dituzten beste kolektiboak, nahiz eta nik kolektibo horretako kide izanez, nik nahi dut beste horiei ere eskubidea bermadak izkien. Orduan, lortu behar dugu, euskalduna ez den hori ere ohar dadila, hemen kohesio, bizikidetza, justizia horretaz ari garela. Eta empatia horretatik ulertu behar duela euskaldun hori eskubidea bermateko mekanismoak eta neurriak behar ditugula. Ez dakit ez, bukatzeko nik uste dut nahiko argi gelditu dela guztia, baina zerbait gehiago aipatu nahiko zenukeen, ala zerbait gehitu honi? Ez, nik uste dut hori dela, orain badago digula hori guztia irantutea, ikusteaz, hori, alde desberdinetatik etortzen ari da oldarraldia. Orduan, herritarrok, gizarteragileok izan behar dugu nolabait, honi nolabaiteko freno edo galga jarri behar dioguna. Eta, horretan ere, ari gara eta horren inguruan ere, urrengo asteetan, ekin bideren bat jarriko dugu abian. Zimeran. Orduan, adi egongo gara, gu ere. Mila esker, Paul, tarte bat eskaintzeagatik hain lanpetuta zabiltzan hontan. Plazera da badakizue, eta nahi duzuenean, hemen gaituzue. Zimeran, mila esker, eta beste bat arte. Gaurkoz, hau izan da guztia. Mila esker oregoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.